Kaixo, ongi etorria. Angelua balimada 360 grado baino gehiago, ze gertatzen da? Nola izan daiteke hori? Buelta osoak ditu 360 grado. Gehiago posible da? Bai, zergatik birak ematen ditulako. 2 bira, 3 bira, 4 bira, terdi, eta bat. Orduan, adibidez balimadugu 1500 grado, bira batzuk eman ditu, eta ikusi beharko litzateke nun gelditu den, jakiteko bere angelua. Hori nola kalkulatzen da? Leheneko egin behar da, zati 360. Buelta bakoitzak ditulako 360 grado. Orduan, ego genuke horrela, 1500 grado, zati 360. Guk erabiliko dugu kalkulagailuan tekla bat, hau da. Hola egiten duna. L luze bat bezala, hemen dago. Zagit ikusten duzu. Hemen ere, egon daiteke, gertaz hemen ezkutuan dagoela, arroxi ez dago, ezta? Orduan, tekla honek zer egiten du? Gu jartzen badugu 1500, geho tekla hau, eta atatzen badugu zati, ez? 360, hau gertatzen da. 1500, ematen dut honi, 360, behira zer gertatzen den. Ematezkigu bidatu. Eta da, zatidura eta ondarra. Orduan hemen, eman digu, zatidura lau dela, eta ondarra 360. Honek esan nahi du. Lau zer da, lau bira eman ditula. Hoi da zatidura, lau bira. Eta 360 gradu soberan. Hoi da ondarra. Orduan, zer gertatu da? 1500 gradokin. Begin duela, buelta bat, 2 buelta, 3 buelta, lau, eta hemen gelditu dagoen baite. Lau buelta, eta hau. Orduan, sinua, kosinua eta tangentea kalkulatzeko zengo genuke. Ez genuke kalkulatuko hori. Utziko genuke birak alde batea, eta honera bakarrik. Hau izango izateke berdin, 360-en sinua. Hau, 360-en kosinua, eta hau, 360-en tangentea. Eta kalkulagailu erabili beharko nuke, baina nik uste dut behar bada, badakizula, hauen zenbaden buruz, ea gogoratzen geran. 360-en kosinua zenbada? Pentsatu pixka bat, erdi bat, oso ondo, erdia. Sinuarena, 360, eta tangentea, zatitu beharko litzateke ez da, eta da, 360. Eta horrela bukatuko genuke, galdetzen diguten angelua, izan beharrian horrela, 1500, baldin bada adibidez, 2142, bazigo genuke buruzatera orain dugun bezala, ez da? Baina gogoratu, egin behar duna da, zatidura eta ondarra. Eta hortarako tekla osona da hau. Zure kalkulagailuak ez bat hori, pena, bestera bat egin beharko dezu. Zure kalkulagailuak ez badu tekla hau, egin beharko zen nuke era ontara. Jarri zatikizuna, eta kendu zatidura bidean zatitzailea. Eta horrek ematen izu ondarra. Adibide honetan, hor lehengo genuke, 1500 gradori kendu behar diogu, zerrekin zatitu dugu 360-ekin. Horran, izango izateke, 360, bider, atea zegoen, zatidura, lau dela, lau bira. Horran iten dugu, lau bidera hau, eta kendu 1500. Zer batatatzen da 360. Pixka bat zailagoa da, ez duzunean tekla hau. Baina nik uste dut ulertu duzula, ezta? Ez paduzu tekla nola egin. Egin bideketa bat, eta kendu zenbaki osoari, grado osoari. Hola jakiten dugu, zenbat dira, sobratzen diren gradoak. Ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?